Kaixo, ongi etorriak azalerara, badakizue, Aiaraldea Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideo podcast honetara, eta ostegunero bezala, ostegunero bezala esan behar nuen, baina egia da, azken bi ostegunetan ez dugula egin, bai, aste santua dela medio, zein, korrikaren prestaketak zirela medio, itzuliko gara gutxienez udaraino, ohiko jarduerarekin, eta berriro hemen, ostegunean gaude, gehien bat tokiko gaiak eta tokiko gaurkotasuna lantzeko. Eta gaurko atalean baditugu bi alkate, alde batetik, Inize Gaztaka zera, Laudioko alkatea, eta bestetik Txutxeres Navarreta, Arrankudiaga Zoioko alkatea, eta nola ez, udalerri hoien inguruan mintzatuko gara, eta udalerri hoietan, edo pilpilan dauden gauzak, edo apurot estrategikoak izango diren gaiak jorratzeko. Orduan, besterik gabe egingo dugu atzenaldi txikitsu bat, eta berehala mintzatuko gara Ainizerekin. Eta, esan bezala, mendokau Ainizia, zen moduz? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, ez da gutxi. Inize, badakizu orokorrean lehenengo galdera izaten dela zailena, edo azten gara goitik, eta gero joaten gara apur bat jeisten. Ia ba. Eta lehenengo galdera da, azkenengo udal batzan, izan zenituzten udal langileak, apur bat lanpostuen valorazio zerrenda berriaren inguruan, ea noiz jarriko den martxan, ea noiz egongo den indarrean. Eta galdera dira, zergatik edo zer azaldu zenuten, edo zergatik ez dagoen oraindik lanpostu zerrenda hori martxan, eta zein den zuen asmoa, epe ertain edo epe motzen. Bai, guazen pixkat valorazioarena kontekstualizatzen eta gero azaltzen ze asmo daukagun edo zer egingo dugu. Kontekstualizatzeko oso atzera egin behar dugu. Hau da, Laudioko udalak ez du valorazio berri bat onartu eta horretan ahaleginak egin ditu 1989 urtetik. Hau da, ez da atzoko kontu bat eta utzi dugula egonean eta orain agertzen dela, baizik eta 89etik, legegintzaldi ezberdinetan ahalegin ezberdinak egin dire eta ez da lortu orain arte. Orduan, orain zer, ez? Non gaude da, nola gertatu da edo zer gertatzen ari da. Aurreko legegintzaldian azkeneko hilabetetan eta azkeneko hilabetea dira otsaila apirila, 23ko otsaila apirila bitartean, horretan lanketa egin zuten, eta proposamen bat aurkeztu zuten, valorazio proposamen bat. Orduan jarraian guzartu ginen, legegintzaldi berria atera zen eta gobernu berria, eta guk argi genuen, valorazioari aurre egin behar zaio, eta nahi dugu valorazio bat izatea, orduan guazen aztertzera ze baldintzetan jasotzen dugun, dagoen orain arte egin den lana. Eta horren arabera, erabakiak hartuko ditugu eta aurrera jarraituko du. Orduan, topo egiten dugun egoera da, alde batetik akatz batzuk daudela, baina, akatz horiek subsanaleak dira, konpondu daitezkenak, baina bai topatzen dugu funtzio publikoko arloburuaren kontrako txosten bat. Kontrako txosten honetan esaten du, proposamen honek legeak sartzen dituen baldintzak ez dituela betetzen. Beraz, borradore hori edo proposamen hori onartzeko, hori konpondu beharreko zerbait dela iruditzen zaigu. Eta hori adierazi izan dugu hasieratik. Gainera, zailtasun bereziak izan ditugu, ze borradorea enpresa batek egiten du. Borradorea da, azkenean, zuk daukasun LPZ-aren argazkiaren gainean egiten den valorazioa. Oso harin azalduta, ez? Eta lan hori enpresa batek egiten du. Orduan, kalderak egin ahal izateko enpresari, zailtasun handiak izan genituen, eta enpresak ere ez zuen borradore hori defendatzen, esan dezakegu. Orduan, guk langilei esan genien, nola... Ez dira baldintzak. Claro, esan genien, valorazioa onartzeko bi baldintza behar direla, legezkoa izatea, legezkoa zentzu horretan. Daukagu txosten bat, txostena funtzio publikoko arduradunarena, arloburuarena esaten ez dela legezkoa. Orduan, hori egokitu behar da,
eta bigarrenik, bueno, pues, argia edo bestelako segurtasun bat ematen duen prozedura bat izan behar duela balorazioa onartzeko prozesuak. Ezin duela izan, ba, jotzen duzula enpresaren atea eta ez dizula hartzen. Mhm. Orduan, bidean, tartean, bai egin ditugula bestelako kontu batzuk. Inkluso, LPZ-aren 13 aldaketa egon dira. 13 aldaketa zergatik, azken finean egokitu ahal izateko gaur eguneko egoretara eta baldintzak kasu askotan harmonizatzeko edo hobetzeko behar zuten lanpostu konkretu batzuek hori ere konpontzeko edo. Orduan, orain zer gertatzen da? Momentuz daukaguna mahai gainean ez da legezkoa, eta gaur egun daukagun LPZ den argazkira ez da egokitzen. Orduan, hori da gaur egun daukagun errealitatea. Horren gainean, behin eta berriz esan duguna errepikatzen dugu. Balorazioa bai, baina baldintza hauek beteta. Orduan, laster beste enpresa bat kontratatuko dugu, horreri buelta emateko. Dena den zer gertatzen da? Legezkoa egiteko edo baldintza hori legeak ezartzen duen baldintza hori betetzeko zer gertatzen da? Gure aurrekontuetan lehenengo kapitulua moldatu behar dela. Hau da, edo hobeto esan da, zer da lehenengo kapitulua? Aurrekontua kapitulu ezberdinak ditu, eta lehenengoa da soldaten inguruan dagoen, hor dauden partida guztiak dira soldatena. Hori egokitu behar da. Aurrekontuak onartu behar ditugu. Beraz, berriz ere, adierazten dugu nola, hemen borondatea behar dela, guztion borondatea. Erakunde moduan. Hori da. Ze denok jakinaren gainean gaude, alkatetzan edo gobernuan gaude, baina gutxiengoan eta guztion edo beste oposizioaren bozkak ere behar ditugu aurrekontuak ateralizateko. Eta udalbatza utzi gabe, azkenengo udalbatza utzi gabe, OVNIek eskatu zion EH Bilduri zinegotzi baten dimisioa martxoaren 17ko greban piketeetan aktiboki parte hartzeagatik. Zer erantzun duzue eskaera hor? Bueno, egia esan osoko bilkuran egin ziguten eskaera, planteamendua, eskaera, momentuan ez genuen erantzun, ulertzen genuelako. Horrelako, esaldi potolo bateri edo lako eskaera potolo bateri, ezin zaiola bat-batean erantzun eta refleksio baten ondoren erantzun behar zaiola. Dena den oso argi daukagu eta horrela adieraziko dugu hurrengo egunetan eta horrela landuko dugu bihar bertan. Baina aurreratzen dugu, ez dugu inondik inora gure zinegotziaren dimisioa planteatuko, ez dugu ulertzen beharrezkoa denik eta ez da dimisioaren parametroetan sartzen, greba politikoa da, piketeak politikoak dira, eta zinegotziaren autua izan zen bertan parte hartzea. Eta ulertzen dugu, zinegotzi izatearekin ez duela inolako kontraesanik. Eta, berriki, jau ez da erakunde modua, baina bai zure sare sozial pertsonaletan, azaldu zenuen, lapurreta bat egon zela alkatetzan, eta, nolabait, sortutako alarma sozialari erantzuteko, azaldu zenuen, edo aipatu zenuen zer gertatu zen. Bai, modu informalean, ez inolaz ere, ez nion garrantzi berezia irik eman nahi. Baina egia da, gertatu zenean, niretzako izan zen zerbait oso puntuala, oso anekdotikoa, eta inondik inora ez nuen ez beldurrik izan, eta ez nuen pentsatu berriz gertatu aldenik, ez dela... Zenuen arriskurik sentitu, ez. Baina urrengo egunetan konturatu nintzen, kalera nijoala eta galdetzen zidatela, eta txartelak, eta zer gertatu da? Eta aipatzen zidatela nola WhatsApp taldeetan ari zela bolo-bolo mezu bat esaten alkateari alkatetzan lapurtu diotela. Eta horrekin ere sortzen ari zirela eztabaida batzuk, segurtasunaren aldera, arrazismoaren bidea ere irekitzen zuen, orduan, pentsatu nuen baitu. Azaldu behar dut, edo nahi dut azaldu, zer gertatu den,
bideratzeko edo mugatzeko, eta ez izateko, bueno, pues, oideraz, ez? Edo, bueno, pues, hemen kontatzen diren kontuak, ez izateko txumutxumutxuak, baizik eta benetan, bueno, pues, jendeak informazioa izan desan. Mm. Eta kontua da oso, niretzako oso anekdotikoa, ez? Egia da, pertsona bat alkatetzan sartu zen, eta alkatetzan nire poltsoan, eta lapurtu zituen bai txartelak, baina txartelak, kreditu txartelak, por cierto, blokeatuta neukan, orduan, eske ez zuen inolako arriskurik suposatzen, eta pues, eroskiko trabela, eta olako txartelak ere, osea, esaten zu jo, hau zertarako behar du, ez? Eta nire poltsotik hartu zuen rotulki bat, fosforito bat eta boli bat. Pentsa, alkatetzan sartzen zara, eta eramaten duzun gauzarik baliotsuena rotulki bada. Eta ez dakite, claro, jende guztia ez da egon alkatetzan, baina alkatetza bulego bat da, eta kanpoan justo daude hiru administrariren lanpostua. Eta lanpostu bakoitzean daude bote bana boliekin. Ba, bote horietako boliak hartu zituen. Eta nire agenda bat, baina agenda bat oparitzen dizutela eta pues hor zegoena. Pues, esan nahi dut, niretzako Ia bihurrikeria bat dela gehiago, bai, edo indarkeria asko lapurretan. bai, nire kezka da osasun mentalaren egoera, pertsona horren egoera. Ez hainbeste zer lapurtu dian, que por cierto dena jaso dut. Bidean gero nana galdu nuen, baina nik, eta ja berreskuratu dut, así que. Orduan, hain anekdotikoa izan da, nahi izan dudala deskontekstualizatu kalean ari zen, bilakatzen ez, ari zen historia horretatik. Eta, bueno, orain beste gai batzuetara, agian udalarentzat estrategikoagoak direnak, landuko ditugu. Adibidez, Landaluze 27. zenbakian, kale horretan dago lokal bat, bilakatu nahi duzuela nolabait auzo topagunea edo, baina hasiko zarete parte hartze prozesu batekin. Zer espero duzue, hor eskatzen diezue herritarrei parte hartzea eta bar, zer espero duzue? Bai, a ber, hau sortzen da, auzo asanbladetan eta baita kontseiluan ere, auzoko kontseiluan ere, askotan ateratzen da, espazio baten beharra Landaluzen. Zergatik? Egiten duten irakurketa da, Landaluze izan dela auzo bat non komunitatea izaera handia izan duen, eta gaur egun, hori galdu egin dela, eta hori galtza negatibotzat hartzen dute auzokideek. Beste behar batzuk ere badituzte, jende nagusi asko dago, eta jende nagusi hori ez da igual erdiguneraino joaten, orduan, espazio bat izatea bere auzoan zeinetan errezagoa den gerturatzea eta hor sozializatzeko leku bat izatea, oso interesgarritzat planteatzen zuten. Gero ere, komunitate izaera horrek zer eskaintzen dizu, ez? Intergenerazionalki harremantzea, adin desberdinak harremantzea, orduan. Horretarako ere, espazio hori bultzatu nahi zuten. Eta baita, eta oso interesgarria iruditzen zait, jatorri atzerritarra duten pertsonak, osoan bizi diren pertsona hoiei, interaktuatzeko eta komunitatean parte hartzeko espazioa izatea ere nahi zuten. Orduan, bagenituen beharrak oso argi zituen, auzoak oso argi zituen zeintzuk ziren, eta bagenuen espazioa, zeudalak Landaluze 27 badauka orain biltegi bandena. 300 metro karratu dira, bajo bat da, oso egoki izan daiteke gainera non dagoen kokatuta, horrelako espazio bat egiteko. Orduan, pentsatzen, bale, baditugu beharrak, badaukagu lekua, baina orain egin behar duguna dau, uztartu eta esan, leku hau egokituko dugu horrela, bertan egingo ditugulako ekintza mota hauek. Eta horretarako planteatu genuen herritar eta udalaren arteko elkarrizketa bat. Parte hartze prozesu hau udala eta herritarren arteko elkarrizketa bat izan nahi du. Zeinetan hortik aterako den ondorioa da alde batetik zertarako nahi dugun, badakigu zeintzuk diren helburuak, baina orain jagoaz aterrizatzen eta esaten, hemen yoga egingo dugu, edo jolastuko dugu gara kartetan, edo gazteak gonbidatuko ditugu, ez dakiz zer aterako.
baina baina Bai, baina herritarrek hartzea hitzarra. hori da. Eta horretarako ikusiko dugu ba, espazio horrek zer behar duen eta hortik aterako da aurre proiektu bat konponketa egin ahal izateko. Mm. Eta aldi berean, bueno, atzo izan zen lehenengo bilera, Mm. prozesua ja martxan da, baina aldi berean, bueno, jakin dezazuen Laudioko Laudio udaleko webgunean link bat dagoela, Landaluze 27 deitzen dena, eta hor, ba, prozesu parte hartzaile guztia agerian geratuko da eta ikusiko da, eta bertatik ere edonork, ez bakarrik Landaluzeko auzokidek, edonork, ba, proposamenak ere egin ahal izango ditu. Eta Landaluz, Larrazabal ingurune hori Mhm. utzi gabe, Larrazabalgo bizilagunek Ferozka zentral eolikoaren kontako legoitea aurkeztu dute. Bai. Udalak jarrera edo oren bat hartu du horri dagokionez, edo... Ba, egia esan, orain dela aste batzuk, aste pare bat, 3 aste, ez dakit, beraiekin bildu ginen, eta beraiek azaldu ziguten, ba, zein baldintzetan eta zein terminetan aurkeztuko zuten elegitea. Eta, ba, bueno, beraien errealitatea eta baldintzak azaldu zizkiguten. Guk aldi beren azaldu genien zertan ari garen, Mm. eta zelan dagoen prozesua eta udalaren parte hartzea zein izaten ari den. Azaldu genien nola momentu honetan plan berezia egikaritzen ari den Foru Aldundia eta bueno, ba, horretan jarraituko dugula guk ere orain arte planteatu dugun berdina esaten. Ulertzen dugu proiektu honen planteamendua Laudion ez dela egokia, ez dituela gure arauak errespetatzen, gure ordenamenduaren arabera eta gure apuaren arabera bertan ezin da, beraiek kokatu nahi duten leku horretan ezin dira horrelako eraikuntzak edo proiektuak egin, orduan guk ulertzen dugu, ba, ezin direla gure gainetik pasa eta gure legearen gainetik pasa eta horrela adierazi diogu ere, ba, bueno, publikoki eta baita ofizialki txosten guztietan horrela adierazi dugu. Mhm. Eta gero badaukagu goiko plazan babes ofizialeko Bai. etxebizitzak egiteko asmoa, egin duzu hor lagapen bat, ez? Eusko Jaurlaritzak bere gain har dezala eraikuntza prozesu hori, zein epetan dago proiektu hori, eta edo ez Bai, daukazue? ja, hasiko da. A ber, egia da, hitzarmena orain ez dut gogoratzen, pentsatzen dut 24an sinatu zela. Gaur ikusi du, ja esituta dago Hori da, argia eta holan. hasiko da, ja. Lagapena orain dela gutxi egin genuen, eta obrak hastear dira. Hainbeste, parkinaia usten ari direla eta ostiralerako utzik egon behar du. Hori da, daukan kaltea, da, lakara ben, Bai, bai. baina errealitatea da, ba, 14 hilabete barru, gutxi gora bera, hori da aurreikuspena, ba, bertan 80 etxe bizitza alokairuzko publikoak izango ditugula eta Laudiorentzako hori ba, oso aukera ona eta interesgarria izango dela. Eta gero, aipatu duzu aparkaleku batzuk desagertuko direla, baina beste batzuk egin nahi dituzue Latiorren, ez? Ez dakit nola Hori da. dagoen egitasmo hori. Ba, martxan dago eta seguruena hilabete bat barru amaituko da, bertatik 80 plaza aterako dira. Momentuz irekiak izango dira, beti doakoa izango da, hori bai, zalantza barik. Baina hasierako hilabeteetan utziko dugu inongo baldintzarik sarri gabe, ikusteko nola fluktuatzen duen parkinak. Eta, bueno, behar izatekotan, behin ambulatorioa irekitzen dela, kasu horretan, bai, babestuko ditugu konsulta orduak. Baldin eta behar bada, ikusiko dugu hilabete hauetan ikusiko dugu hori egin behar den. Beti ere doakoa izango da, baina Baina agian kontsulta bati lotuta. edo denboran tarte bat, adibidez, 2 ordu edo horrelako zeo zer. Egiten ari garena da parkina ja bere instalazioa aurre ikusten du edo horrek ja aurre ikusten du etorkizunean edo zein horrelako barrera bat edo horrelako zerbait jarri behar bada ja aurre ikusten du. Orduan gero ja izango zen jartzea. Orduan Eta, bueno, beste esparru batean, oso bestelakoa,
Errolda soziala Mhm. aktibatu nahi duzue, noiz aurrekosten duzue hori egitea? Bueno, gure asmoa datak ematea beti da oso zaila, baina egia da gure asmoa dela uda baino lehenago martxan egotea. Mhm. Bai, ari naiz hitz egiten Aiara, Artziniaga eta Laudio udalen kasuan. Bai uste dugu lehendabizi Aiara aldea osoari dagokion planteamendu bat izan behar duela. Hau da, Araba eta Bizkaia dauden udalerriak ere bertan egon behar direla. Aiara aldea Mhm. Ez naturala, bakarrik hiru hauek, bai, baizik eta guztiek. uste dugu modu koordinatuan egin behar dela. Eta horrela gabezi bateri egiten diola erantzun, ez? Baina guztion artean. Lehenengo pausu bezala bai eskatu dugu Aiaraldeako kuadrilari, berak gutxienez Arabako herrietan lidergotza hori eramatea eta koordinazio hori eramatea, oraindik ez dena gertatu, baina bai ulertzen dugu, naiz eta etengabe, proposamen hau mahai gainean jarriko dugun guztion artean egiteko, jarraituko dugula lanean eta aktibatuko ditugula. Mhm. Eta gero daukagu auzo batzarren ideia batzuk bidali dituzue, bueno, zuen gainean dauden Bai, erakundek euren gain hartu ditzaten, eta gero badaude beste batzuk zuen gain geratuko direnak. Ze hori da. prozesu abiatu duzue horiekin? Baitu egia da, auzo batzarrak eta kontseiluak dira oso interesgarriak ze hor sortatzen da elkarrizketa, ez? Eta jendeak ez du zertan jakin behar, nori dagokion zer, begiratzen du eta saltzen dizu bere kezka. Euren behar. Bai. Hori da, eta listo. Orduan, hoiek jasotzen ditugu eta ibilbide ezberdinak sortzen dira. Alde batetik, beste erakunde batzuekin tratatu behar direnak, ez? Eta adibide bezala, agian adibiderik adierazgarrena ura da eta igual gehien ateratzen dena. Kasu honetan urarekin, eskaera egin dugu, elkarrizketak ere izan ditugu, bilerak izan ditugu, eta uraren kasuan, adibidez, lanketa batzuk beraiek egin behar dituzte eta beste batzuk baimena ematen digute udaletik egiteko. Orduan, justo oraintze, hasi da Lamuza Parkeko errekaren garbiketa, ondoren egingo udalak egiten du uraren baimenarekin, baina udalak egiten du. Mhm. Eta gero auzoetakoak egingo ditugu Garte eta Gardea bereziki. Direla ere, eta arrazoiarekin, baina auzokideen kezkarik handiena bi kasu hauetan. Eta hori nolabait instituzio ezberdinekin, harremana sortzen da, ez? Eta eskaera horiek bideratzen ditugu. Baina gero badira beste eskaera mota batzuk, eta hauek ere bereiztu behar dira. Ze batzuk dira, proposamen handiagoak, potoloagoak, adibidez. Arrainon, proposatzen digute, irisgarritasuna bermatzeko, 3. sarbidea deitzen diotena. Badakizu nola igogailuak dauden, eta zati bat falta da, eta 3. sarbidea faltan da. Kasu honetan, proiektua ez da joan eta egin, proiektuak behar ditu bere fasea. Aurre proiektuarekin amaitu dugu, eta orain proiektuarekin hasiko gara. Edo, beitu, gaizki atera zaigu Ugarteko estalkia. Ugarten auzokideek hori da, beti eskatu dute estalkia izatea futbol zelaiak, eta gainera oso interesgarria iruditzen zaigu, kirol ekintza asko ematen dira, baina gainera komunitate bezala jarduerak eta bertan ariketa asko emateko egiteko aukera eskaintzen du estalita izatea espazio batek. Eta horrekin ere aurre proiektua egin dugu, baina hemen askatu dugunean urari, ez dugu eman. Orduan baldintza hauetan, eta lege aldatzen ez den bitartean, edo baldintza hauetan, Ugarteko futbol zelaian ezingo dugu estalkirik egin. Eta gero, horregatik esaten dizun banatu behar direla, ez? Proiektu batzuek badaukate agian epe ertain edo luzerako begira da, landaluzeko proiektua adibidez, auzo asanbladetatik eta kontseilutik atera den proiektu bat da. Baina gero ere badira gauza txikiagoak, eta hoiei ere bide eman behar zaie. Izan daitekela baldosa, izan daitekela kimatu zuhaitz bat. Hoiek
txikiagoak dira, baina horiek ere bide eman behar zaie, adibidez. Gertatu zaigu Latiorron. Latiorron ambulatorio berrirako irisgarritasuna egokitu behar izan dugu. Eta Bizkaibus parada eraman dugu ara. Baina Bizkaibus parada eramateko errepidea egokitu behar izan dugu. Eta badenak kendu behar izan ditugu. Claro, orduan auzokidek zer esaten digute, orain kotxeak azkarrago doaz. Orduan, lehenengo neurri bezala, eta zehapenik gabekoa, markautu ditugu 30ko muga hori, auzokidek esan diguten lekuetan, bertan bereziki abiadura handiagoa hartzen dela. Edo adibidez, Apaloeta parkean, oraindik ez dugu egin, baina egingo dugu, badira mai txiki batzuk, jolas parkean, metaleskoak, dira, 20 mai. Urbanizazioa egin zenean, estetikoa zela pentsatuko zuten, eta horrela planteatu zuten. Baina auzokidentzako, umeentzako arriskutsuak dira. Daukaten tamainagatik, daukaten formagatik, horiek kenduko ditugu adibidez. Orduan, pentsatu dezakegu nola, gauza hildo ezberdinak hartu behar dituzte, edo mailak hartu behar dira egiten diren eskaerak, eta horrela saiatzen gara paraleloan, denak lantzen. Zapalatako maien prozesu hori, aurten egingo duzue? Bai. Aurten, vale. Eta amaitzeko, azken egunotan laude egon da bolo-bolo edabideetan, Guardianen afera dela eta, Bai. Udalak jakin izan du zerbait, horri buruz, edo udalak zerbait esan behar du, kasu honen? Bueno, a ber, bai, egia da, proposamen industrial bat dago mai gainean, proposamen industrial bat dago mai gainean Guardian eta Glabistarentzako, Guardian itxi zenetik. Eta orain zer aldatu da? Publiko egin dela. Baina lanketa hori atzetik dator, eta lehenengo hitoa izan behar du akordio bat, eta bigarrena, akordio hori, lurreratu eta egi bilakatu. Orduan, oraindik lan handia dago aurretik. Baina egia da, oso berri ontzat eman dezakegu, oso interesgarria delako horrelako proiektuak benetan Laudiora eta eskualdera etortzea. Gertatuko den, ez dakigu, Beitu Glabistarekin zer gertatu zitzaigun, ez? Azkeneko momentuan proiektuak kale egin zuela, Guardian jarreragatik. Zuhurtziaz egin behar dugu lan, esperientzia badugu ja, kasu hauetan, proiektu asko handiagoa da, eta espero dezagun atera dadila. Dena den, nik bai, honetik nik uste dut gaur egun irakurketa batzuk egin ditugula, ez? Eta lehenengo irakurketa da, nire ustez eztabaida bat amaitu da. Eta da, aiaraldea esaten digute askotan, ez? Eta aurpegiratzen digute, ez daukagula gaitasunik erakartzeko industria, daukagun gatazka mailatik. Hori da. Maderas de Llodio greban egonda, eta Todos Reunidos greban egonda, horrelako proiektu, makroproiektu handi bat erakartzeko gaitasuna izan dugu. Eta lauren lanpostu eskaini aldituenak. Orduan uste dut eztabaida hori amaitutzat eman daitekela dagoeneko. Naiz eta gero proiektu hau ez atera. Baina aiaraldeak gaitasuna dauka horrelako enpresa bi handi gurera etortzeko. Eta nik uste dut ere dagoeneko beste eztabaida bateri amaiera eman dezakegula, eta dela hainbestetan entzun duguna Laudion lur industrialak falta direlako enpresak joaten direla. Beitu ze proiektu interesgarri eta handia gertatu daitekeen Laudion ditugun lur industrialekin. Beraz, nik uste dut, garaia dela alde batetik eztabaida horiek amaitzeko, eta bestelako ikuspegi edo begirada batekin ja planteatzeko aiaraldearen etorkizuna. Eta ez hainbeste gatazkatik eta ez hainbeste aurpegiratzen besteari errua, baizik eta aiaraldeak gaitasun industriala du, erakarri dezake, guazen danok horretan lan egiten. Ahal egin behar da proiektua bateratzeko, baina ahal egin behar da ere beste batzuk ateratzeko, eta ez bada hori ateratzen, beste lanketa gehiago egin behar izango ditugu.
Ederto, Ainise, mezu horrekin geratuko gara, mil esker gure etortzeagatik, Zuei. eta animo erronka hauekin guztiekin. Bai, mila esker. Eta orain bai, etenalditxo bat egingo dugu, eta gurekin izango dugu Txutxi Ares Navarreta, kasu honetan, Arrankudiaga eta Zubi hori buruz aritzeko. Eta esan bezala, Laudiotik Arrankudiaga Zoiora ingo dugu salto. Kasu honetan, Txutxi Ares Navarretarekin mintzeko zen moduz, Txutxi? Ondo esan beharko, ez? Bai, Bueno, printzipioz, albiste hon badaukazu herrian, ez? Bi urteren ostean badaukazuelako idazkari kontu hartzaile, ezta? bai. Zelan doa kontua? Bi urte pasau egon gara idazkari kontartzele gabe. Esan dugu puntualki betetzen funtzio horiek, baina hile pare bat, hola kasu ezberdinetan. Baina iraunkorki izan gabe, eta hori udal batentzat arazo oso handia da, eta egia esan, bi urte hauetan, zenbait aurreikusita zegoen zenbait proiektu, zenbait kontu atzeratu egin dira, beste batzuk bertan bera gelditu dira, eta, bueno, tartean, lege aldi honen erdia joan zaigu, eta erdia baino gehiago. Eta orain ari gara guzti hori errekuperatu nahian, eta hor atope gauzak egiten. Eta, bueno, hemen daukagu gai bat, noizbait galdetu dizut horren inguruan, dela hor partzuergoan integrazioa gauzatzearena, zer, Bai, printzipioz, orain arrastegiak jarriko dira nerbioiko goiko partean, bai. zuek zaudete hor, baina zaudete egoera batean, zeinean ez zaudeten eroso, nolabait esatea. Bai. Azalduko diguzu zein den Bai. egoera. Hau kontu luzea da. Ja, 2018-tik, ja gure integrazio prozesu horako urratsak ematen hasi ginen. Eta hor 2020-rako adibidez ja horko ikerketa teknikoak eta txosten tekniko guztia eginda zegoen, bai partzuergoen aldetik eta udalaren aldetik onartuta. Bizkaiko partzuergoan, Bai. sartu nahi duzue, bat, kudeak eta hori Bai. karlanean edo eure Bai, eskutzen. hori da. Aurretik, 2018 baino aurretik egin dituen hor estudio batzuk. Ea posible zen jarraitzea, era autonomoan kudeatzen gure uraren ziklo osoa, ura eta saneamentuak, baina ikusten zen egon behar ziren inbertsioak eta kontu guzti horrekin, eta udalak ja ez zeukala gaitasunik guzti horrekin aurrera egiteko. Orduan pentsatu zen, hori, urpartzuergoan integratzeko bidea jorratzen hastea. Esan dudan moduan, ja 18-tik
ari ginen, 20an ja zegoen dana prest, bakarrik falta zen Oko udaberrian egingo zen Urpazuergoaren batzar orokorrean ja onartzea gure integrazioa, eta hor gelditu zen kontua, hor gelditu zen, stand-byan gelditu zen, esaten zen momentu horretan, ba bueno, hau sartu zela COVID pandemia, eta horren aurrean, aurre ikusten ziren diru sarrerak eta ez dagoela ziurtasunik, eta orduan ba itxaron behar zela ba apur bat guzti hori argitu arte, baina kontua da arazoa ez zegoenera, arazoa dago batez ere saneamenduen arloan egin behar den inbertsiorako dirua nok ipintzen duen. Hor kontua da Galindoko araztegira doan kolektorea, Ugao Mirabailesen arte heltzen da, baina hor gelditu zen bere garaian, eta hortik aurrera ez dago ezer, eta orduen kolektore hori izan gabe, ba nola gure urzikinak nola bideratu, ezta? Obra horrek momentu horretan zeukan ja 20 milioitik gorako aurrekontua, ja momentu honetan izango da 30 ingurukoa, eta kontua da, ba, Urpazuergoak esaten duela, berak integrazioa ez duela bermatzen, diru hori nonbaitetik maiganean jarri arte, eta diru hori ba, diputazioa jarri beharko lukela maiganean, ba, aurreko proiektuetan da jarri den moduan, ezta? Argi dagoena da, ba, gure udalak oraintxe Ez dauka daukala gaitasun ekonomikorik. 2 milioi justoko aurrekontua eta holango inbertsio bat ezinezkoa dela. Gainera, beste udalek ere bere momentuan ez dute diru aportaziorik egin holako azpiegitura kolektibo handi baterako, ezta? Eta hor dago gakoa, eta tartean egin dira partxe batzuk, egin dira hitzarmen batzuk Urpazuergoarekin, momentu honetan adibidez ba, fakturazioaren kudeaketa eta guzti hori egiten digu Urpazuergoak, zerbait kontutan egiten ditugun ba, ezinbestezko proiektu batzuetan, ba, horko aholkularitza teknikoa egiten digu Urpazuergoak, eta momentu honetan maiganean dagoena da, zebestea jarritzen du stand-byan, eta hor ez da mobitzen diru hori ba, maiganean jartzeko aukerarik, eta tartean planteatuta daukaguna da bombeo estazio bat, ura bombeatzeko, konsortioko ura bombeatzeko gure deposituetara, horrek dauka 1,5 milioi aurrekontua, eta hori udalak egingo dau, eta horren ordez, nola edo hala lortuko genduke ja integratuta dauden udalen estatusa gutxi gora bera. Hortik doaz gauzak, baina guk argi izaten duguna da, horrek konpontzen du uraren horniketa partea, Baina ez ziklo baina ez osoaren saneamenduena. kudeaketa. Eta ezin da onartu, ba, ja, 21. mendea badu aurrera, eta holako puntu beltz bat hor mantentzea, eta nola edo hala, ba, guk jarraitzea gure kaka errekara botatzen, ezta? Ze azken baten, kontziente gara, gure ba, putzu zetikoetatik edo irtetzen diren urak ez dituzte betetzen gaur zikitzen diren baldintzak, eta errekara botatzeko horiek joan beharko lukete kolektore batera eta araztegi batera, ezta? Nerbioi goiko parteko kontua konpondu dira, orain Basurbeko ba, araztegiarekin konponduta geldituko dira, baina hor gelditzen da, justo Arabati bera, dagoen tarte horretan, Laudiotik Ugaora dagoen tarte horretan, hor dago Arrankudiaga, eta Arrankudiaga izango da puntu beltz bat hor mantenduko dena, ezta? Gu batzar bat daukagu datorren astean ere berriro diputazioarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin, eta maiganean jarriko dugu berriro puntu hau, ez? A ber, zergatik dagoen ba inbertsio hori hor ba nondi finantziatu erabaki gabe, ezta? Baina horren aurrean udalean ba sentitzen dugu bai impotentzia eta frustrazio handi bat, ezta? Ze pentsatzen nuen lehen esaten ziguten nola edo ala presioa zeuden gu integratzeko Urpazuergoan, ezta? Eta esaten ziguten integratzen bazarete zuen arazo guztiak konponduta daude. Ja, gero zuek ez arduratu, ze ja Urpazuergoak asumituko dituzke ardura guztiak. Kontua da, eman genduen urrats hori, ja, egin genuen bidea, gainera oso azkar egin genuen bidea guztia, zegoen ja horko proiektu tekniko guztiarekin, ba, dena itxita zegoela ematen zuen, eta horren ondoren luzamenduak eta izugarrizko frustrazio sensazioa daukagu, ez dago gure eskuetan konpontzea.
Eta, bueno, orain beste azpiegiturari buruz hitz egingo dugu. Lehen udaltalde 21 zena, orain ikasgunea da. Bai, Zer egin duzu bertan? bai, bueno, hor lokal horiek luzaro izan dira, orain ja dago Nerbioi Ibaizabal mankomunidadea ja dago martxan, azken urteotan. Horren aurretik preman komunidadea zegoen, udaltalde 21, eta horren egoitza zegoen justo lokal hauetan. Mm. Lokal hauet daude Osinbururen ondoan. Osinburu da hor olako eraikin handi bat, dena berriztatu, eraberritu, eta hor jarri ditugu olako azpiegitura Kultural handiko. soziokultural, aisialdirakoak eta ez da. Hau da, ondoko eraikinean, berar lotuta dago, eta orduan espazio hori zabaldu egin dugu. Oraingoan, hor dagoena da ikasgunea, bestea da Osinburu bizigunea, Mm. orain ikasgunea, eta ikasgune horretan berak esaten du moduen, alde batetik dago aukera, batez ere gazte jenteak daukan eskaera ez, ikasteko leku bat, eta hor daude jenteak ikasteko lekua, bai gazteak ez hain gazteak ere, Mm. batzuk Bai, oporrak eta oposizioa. prestatzeko, eta demanda handia dago. E, Bertan lotuta dago baita batzargela bat, non incluso taldeko ikasketak egiteko, taldeko lanak egiteko, eta, bueno, gu bagenekien bazegoela eskaera handi bat, baina, bueno, nahiko harrituta gaude, era positiboan, ze benetan atope dago. Mm. Atope dago, eta horretarako egiten dira gauzak, erabiltzeko, ez da? Mm. Eta, bueno, orain ikusten dugu, etengabe dagoela jentea, ataratzen bere tarjeta, dana daukagu sistema autonomo baten bitartez, ez dago arduradunik eta Mm. enterrek autogestio bat egiten du, eta tarjeta elektronikoen bidez, bakoitzak dauka aukera, nahi duen ordua, goizeko 7:00 gaueko 10:00 edo, erabiltzeko lokal horiek. Eta, bueno, oso pozik alde horretatik. Osinburu berak ere arrakasta handia dauka, hor denetaritago, bai pilates dela, luzamendua dela, baina tailerra direla, eskolak ere erabiltzen du asko, gero areto nagusia, filmea, zinema ematen da, ikuskizun ugari ematen da, orain gimnasio martxan ipiniko dugu, eta orain, oraingo ikasgunea da, guzti horren osagarria, ezta? Mm. Eta, bueno, uste dugu erabilera handia izaten ari dela, eta alde horretatik ere pozik gaude. Hortik aparte baditugu beste espazio batzuk ere, bai, tailer iraunkor bat daukagu, udaleko beko lonjan, eta baita ere joskintzarako beste tailer iraunkor bat ere badaukagu beste espazio batzuetan. Eta, bueno, uste dugu, purka-purka bagozela, herriko jenteari, gure auzotarrei, Herriko bizitza ehuntzea. bueno, eskaintzen, olako, bueno, esango lauke bizitza kalitate bat, baita ere, hori, arlo kultural, sozial, eta baita aktibidade mailan, da baita aisealdi mailan ere. Mm. Eta gero, Iberlandatik Uribarri auzora doan bide horretan, obrak hasiko dituzuela, ezta? Bai, obrak hasi ez, obrak amaitzeko daude, Amaitzen. astera amaituko dira, bai, hori ere ja iaz proiektu hori ipini genuen martxan, eta egin zen lizitazioa, eta adjudikatu zen. Orduan, claro, Uribarritik Iberlandara, ezta? Iberlandan dago tren geltokia, adibidez, eta baita ere Uribarrikoak herrira pasatzeko ere Iberlandatik pasatzen dira. Orduan, jente asko mugitzen da, oinez, batez ere oinez, jente asko mugitzen da Uribarritik, bai herrira, bai geltokira, ez? Orduan, bide horretan esperientzia berri bat ipini dugu martxan, eta nola da nahi dugu elkar bizitza bat, konbibentzia bat, horko ibilgailuen artean da oinezkoen artean, bai kotxe eta abar honeta eta ibilgailuak, baina baita bizikleta eta patinete eta abarreko ibilgailu mota guztiak, eta oinezkoen artean, ezta? Mhm. Hor uste dugu zona urbano bihurtu behar dugula guzti hori, hor abiadurak oso Bai, mugatu behar motelu dira, garela, bai. eta guztiz konbibentzia amable bat eta lasai bat egin behar dela. Horrek zer dakar, bueno, alde batetik tren geltokitik irtetzen zen espaloia oso Justua. zuzenean errepidera irtetzen zen, hori luzatuko dugu espaloi hori, baina gero momentu batetik aurrera, ze hor daukagu enbudo bat esateko autopistaren zubian, eta horri momentuz epe laburrera ezin da konpondu arazo hori, eta horregatik espaloi hori amaitzen denetik aurrera,
izango da espazio bat, elkar trukatu edo elkarrekin bizi beharko dutena oinezkoak eta besteak. Horregatik egingo dena da guztia asfalto berri batez, guzti hori gero margotu egingo da, margo bereziz, eta margo berezi eta señalizazioen bitartez egingo da konbibentzia hori nola gauzatzeko hori, ezta? Eta gero beste alde batetik argiteri berria sartuko dugu, hasi Berlandan da Uribarriraino. Horrek egiten zuen falta, argiteria ja oso obsoleto zegoen, eta orain ja bidean bertan gaur egungo farola askoz modernoagoak, eta argiteri oso intensoa sartuko du. Ze ikusten genuen, ude partean ondo, baina negu partean, azkenean goizean, zein iluntze gauean, oso ilun zegoela, eta jente asko zebilela, umeak eskolara, eta baita gero trenetik datorre jentea, ez? Orduan, segurtasun aldetik ere ikusten genuen argiztatze berri bat behar zela, eta ja amaitzear daude, hemendik hilabetera edo obra ja amaituta egotea. Eta obra amaiera horretan dago ere margoketa eta asfaltatzea. Guztia Bueno, amaituta. orduan, bidali beharko diguzue gonbidapen bat inauguraziorako, edo? Hori da, egingo dugu, gonbidapena. Eta agian beste inaugurazio bat ere egin behar duzue atzetan, ezta? Hor ere falta dira azkeneko gauzatxo batzuk, eta hor ere da azpiegitura soziokultural bat, eta aisialdirako azpiegitura. Izango litzateke, Arrankudiagan dagoen moduan hori, Osinburu plazan, Leixalden, atxetak izango luke bere Osinburutxoa, ezta? Hor atxetan bazegoen lehendik lokal sozial bat, bertako txokoa esaten zena, eta orain hori berriztatu dugu, eraberrite dugu, ja klimatizatu dugu, eta mobiliario berria sartu da, eta askoz eroso ibili dugu dena, baina gero horren parean zegoen beste lokal bat, tamainu berekoa, eta hor zegoen erabilerarik gabe azken urteotan, eta hori eraberritu dugu ere. Eta orduan hor dagoena da, holako espazio diafano bat, eta oso moldagarria, oso funtzionala, denetareko balioko duena. Bai batzarrak egiteko, baina baita ere bertan edozein ikuskizun, edozein tailer, edozein jarduera, eta apur bat Osinburun dagoenetariko jardueran bat ere, baita atxetan antolatzea espero dugu. Eta orduan, bi lokal horiek oso osagarriak dira, alde batak lehen esan duan moduan, lehengo funtzionamentua gutxo bera izango du, jenteak egunero bertan, adinekoentzako toki moduan, refugio klimatiko moduan ere balio du, neguko hotzekin da klimatizatuta dago da dena, barruan egoteko, udako bero egin ere leku fresko bate jentea egoteko, bertan edo kartetan jolasteko, tertulian egoteko, eta baita ere bertan auzokoen ospakizun, afari, merienda, eta egiteko, ez? Hori izango da, apur bat lehenko txokoaren funtzionamentua, eta beste espazio izango lizatek gehiago ikuskizun, aktibidade gauzetara bideratua. Eta guzti hori ere parte hartze prozesu baten bitartez definitu zen zer egin, egon zen herritarren parte hartzea, eta hor presentatu zen parte hartze horietatik egin zen programaren arabera egindako proiektua aurkeztu zen, asamblea baten, eta hortik ja adostasunarekin aurrera doa, eta espero dugu orain ja hemendik hilabetera edo pare batera ja martxan zabaltzea, eta hor ja orain finkatu behar duguna erabilera. Ze erabilera hor ere nahi dugu auzotarrek era autonomo, autogestionatuan funtzionatzea. Kudeatzea erabilera hori, seguk ez daukagu gaitasunik holango esparru edo azpiegitura horietan persona liberatuak edo arduradunak ipintzeko ez daukagu gaitasunik, udal txiki bakara,
Eta orduen bultzatzen ari garena da, eta baita planteamendu pedagogikoa dago horren atzean, eta da herritarrak eurek nola edo hala asumitzea autogestio bat, azpiegitura horien autogestio bat. Horrek Bai, bideragarri izate. behar du herritarren borondate bat, konplizidade bat, implikazio bat, eta bueno, hori lantzen ari gara. Erto, bueno, orduan, espero ditugu bi gonbidapen horiek, Bai, Uribarriko bidea, zein atzetako lokala. Eta amaitzeko, udalak bultzatu du ere, zera, komunitate energetiko baten sorrera. Bai, udalak lehendik bere garaian udaletxean bertako teiatuan bazeuden fotovoltaikoak, eta hoiek orain berriztatu ditugu, generazio berriko plakak ipini eta egita, baina aldi berean beste esperientzia bat egin genuen. Eskolako teilatua erabiliz, hor plaka fotovoltaikoak ipini, eta hor generatzen den energia erabili gure eraikin publikoetan, ezta? Udalean bertan hasi, bai osinburu, bai osasun zentroan, eskolan, frontoian, eta abarretan erabili. Hor sortzen dugun hori, energia hori, ezta? Ikusi dugu, esperientziak emaitza onak eman dituela, eta funtzionatzen duela asuntoak, eta benetan sortzen dela energia, eta erabiltzen dugula energia hori, eta hor oinarrituz nahi genuen gero nola edo hala bultzatu esperientzia ja pribatuagoa, ezta? Eta horretarako Goienerrekin elkarlanean, ja badarago lehengo urtetik hasita, badarago urte bat behintzat bide hori egiten, hainbat tailer astebirik edo tailer bat egiten zen, tailer horren bitartez joan da lantzen, hainbat jente parte hartu izan du tailerrean, eta orain heldu garaia komunitate energetik bat sortzeko prozesura. Horrein ja badago interesdunen zerrenda bat. Eta bentsatu duzuen non eta zer egin? Bai, baditugu horko plakak jarriko ditugu, momentuz behintzat aurreikusten duguna dago olako beitegi bat, ganaderia handi bat, eta horren pabelloietan jartzea, beraiekin akordio batera heldu, eta hori izango litzateke dagoen lehen aukera. Tartea ja kooperatiba bidetik egingo genduke ja hori, komunitate energetiko hori, ja kooperatiba sortzeko bideak horretzen ari gara, hor udalak ere ja hartu behar dago erabaki bat, hor proiektu horretan sartzen garen edo babesle moduan edo partaide moduan, aukera bi daude, eta hor daude aztertzen, baina modu batean zein bestean udala implikatuta egongo da, eta udalak bultzatuko du, baita ere bere aldetik jarriz beharko diren aholku kontuak eta beharko diren kontu administratiboetako laguntzak, ez? Eta hau lehen esperientzia bat da, momentuz komunitate horrek eta sortzen den kooperatibak lehenengo proiektu izango litzateke fotovoltaiko hauena, baina horrek ez du esaten gero beste proiektu mota batzuk ere energia kontuetan burutu aldira kooperatiba horien bitartez, eta azken baten orain kooperatiba horretan sartzen den jente izango da batez ere proiektu zehatz honetarako, baina etorkizunera begira, proiektu gehiago martxan jartzen badira, aukera izango da baita ere, jente gehiago sartzea kooperatibista moduan proiektu horietara, ez? Ari gara, izan da guretzat baita mundu berri honen esplorazio ariketa batzuk izan dira, hau ere bada oraindik esplorazio ariketa bat, beste toki batzuetan egin diren esperientziak ere ezagutzen ari gara, kontatuan gaude, eta hori, bide hori sarritan jorratu behar da, eta jorratu behar da era experimentalean ere, ezta? Eta hori, horretan ari gara. Edo, Tutsi, mila esker aipatutako gai guztiak ona ekartzegatik, ematen du herri txiki batek ez duela ematen horren bezalako, baina begira ematen duen edo ez duen ematen, hainbat esperientzia abiatu dituzue. Aritik tiratzen hasi eskero beste ordu betiko lana izango bene. Baina, aipatutakoa, zuen teliatuan usten dugu, bi inaugurazioietarako gonbidapena, oso interesgarriak, eta mila esker etortzeagatik, eta laster arte, espero dugu. Eskerra seguri, hemen izango gara nahi duzuenean.
Ederto, honekin aste honetako saioa amaituko dugu. Gogoratu, asteburuko agenda izango duzuela aiarlea.eu zen, nola ez, egunero agertzen diren albiste garrantzitsuenak ere, eta hurrengo astean ere berriro hemen egongo gara, tokikotasuna eta gaurkotasuna lantzen, badakigu gurekin izango dugula Julen Ibarrola, eta agian, beste gonbidatu batzuk ere izango.